Zazpik eta Euskadiko Orkestra Sinfonikoak disko bat grabatu dute. Joan den astelehenean kaleratu zuten eta horrez gain 5 kontzertu eskainiko dituzte. 2 urte pasatu dituzte lan hau prestatzen eta bidean zailtasunak izan badituzte ere, esperientzia zirraragarria izan dela nabarmendu dute. Nik uste dut Kensasi badala talde bat diskora beti arriskatu dugunak eta gustatzen zaiguna erronka berriak izatea, ez? Eta hau erronka berri bat izan da, kriston esperientzia, ezagutzen ez gendun mundu eta kultura musikal batera gerturatzea eta hortik bizirik atera gara, ez? Eta maitzarekin oso gustora, zirraragarria izan da egia esateko. Diskoak 11 abesti ditu. Gehienak Kentzazpiren ohiko abestiak dira, baina erabat aldatu dituzte. Eta ere egon diez marejadak eta kalma itxosue. Bai, holan da, azkenien, eta motibanti ez etxi, azkenien efekto bi mezklaitzen diez, ez? Hain kasita eta hain bestetan kantatu ditudan kantuak desikastea eta berriro zerotik bezala sentitzea eta entzutea eta kantatzea, ez? 3 abesti berri ere baditu diskoak. Etorkizunera begira dauden abestiak direla esan dute egileek. Iragana, oraina eta geroa azaldu nahi izan dituzte abesti guzti horiekin. Gure taldearen historia, beraz taldearen izaera eta esentzia bertan egon behar zan. Eta bestalde batetik gure kantuen bitartez, gure inguruko realitate soziala, kulturala eta politikoa ere bai azaltzea nahi genuen, ez? Historia hori kontatu nahi genuen. Eta iraganean adibidez daude, Gernika bezalako kantuak, gure herriaren iraganeko historia badirena, baina nolabait ere gaur egunean ere bere ondorioak dauzkana, ez? Eta gero oraineko kantuak, gaur egun gure errepertoriokoak direnak hainbat, eta geroan nahi genuen hori, kantu berriak, ez? Eta saiatu garena da hor ere, bai letra aldetik eta bai kantuaren konposatzerako garaian, pausu bat ematea eta pixkat etorkizunera begira jartzen saiatu gara. Datu da, erronka asko egin dugu, diska guztien artien, ez? Ez dakit lehen esan dut Superbetan egon gara momentu baten, 2000 urtien edo 2000 garren urtien hasi ginen hemengo diskoegaz, eta gazteak ginen, jotzen gendun hori, jotekoa, ez? Gero egin gendun, akustiko asunto bat zuzenien, gero Euskal Herri eta Kalifornia arteko disko pare bat egin gendun, beste erronko baten sartun da Rafa Sardinagaz eta zuzenekoa grabatu dugu Kentzazpi talde moduan. Orain sinfonikako asuntoa, ez dakit, zenbat historiak izau, ez, aldogun jakontau, ez? Harmonikoki eta, ez dakit, maduratzen zoazen bitartien eta musika arroion eta bai hori ikusten da, ez? Etzan do, jentie gustora geratuko dela, eta, ez dakit, emetik animatzen dugu, ez? Gaina publikoarentzako suposatzen du baietz, baina guretzako, kontzertu errepikazinak izango dira.